Beitialarrangoitia inspektorea naiz. Juana Mariren hilketa ikertzera etorri naiz. Hiltzailea aurkitu behar dut. Hildakoa hemen dago. Hemen, hor, han. Hemen, hor, han. Liburuak beti berandu itzultzen ditu, baina ni ez naiz izan. Liburutegian egon naiz liburuak antolatzen. Goiko liburuak. Goiko, erdiko, beheko. Goian, erdian, behean. Ez du nire janere jaten, baina ni ez naiz izan. 11etan, bazkaria prestatzen ari naiz. Astelehenetan, marmitakoa egiten du. Astelehena, asteartea, asteazkena, osteguna, ostirala, larunbata eta igandea. Astelehena, asteartea, asteazkena, osteguna, ostirala, larunbata eta igandea. Astea! Beti elkarrekin klasera etortzen gara. Trago batzuk hartzen dugu. Klasera hasi aurretik, ez du inoiz ordaintzen. Aurretik, atzetik, aurrean, atzean. Nik beti ongi etorria ematen diet ikasle guztiei. Euskaltegi honetan, jende oso jatorra dago, baina berak ez nau inoiz agurtzen. Ez du ezer esaten, ezta egunon ere. Egunon, eguerdion, arratsaldeon, gabon. Egunon, eguerdion, arratsaldeon, gabon. Zu ez zara izan? Ez, ni ez naiz izan.